Sare eta etxerat elkarteek Josetxo Arizkuren larriki gaixo den presoak duela egun batzuk izandako bihotzekoa dela eta egoeraren larritasuna ikusirik bere berehalako askatasuna exigitzeko. Gogor salatu nahi dugu Josetxori gertatutakoa. Batetik, aspaldi behar lukelako Josetxok etxean, bere gaitz larria dela eta dagokion hartatzea eta konfiantzazko medikuen jarraipena izan zezan. Bestetik, bizi izan duen gertaeraren baitan, jasotako informazioa urria izan delako, eta berandu iritsi delako. Horrelako kasuen, antsietate eta urduritasun jasanezina eraginez. Arizkuren, Murtzia bi espetxean dago, bere etxetik 750 kilometrotara. Berriro ere, argi salatu behar dugu presoak urruntzea zigor gehigarri bat dela. Are gehiago, osasunarekin zerikusia duten larrialdietan. Jakitun gara, Josetxo Logroñora leku aldatu eta lehen gradutik bigarrenera igaroko zutenaren erabakia hartua zegoela. Baina argi geratu da, beste behin ere erabakia berandu iritsi dela. Josetxoren gaitzak gogor egin du okerrera. Lau estentz ditu orain jarrita eta gaixotasun larria duen presoa izaki legea jarraituz kalean behar luke. Lekua aldatzea beraz ez da aski, ez da bigarren gradura aldaketa ere. Berriro diogu, berandu baino lehen Josetxok etxean egon behar du.